Bi urtetatik beti gora datorren taldea dela, aurten ete ligan ere, begira lortu du azkenerako lortu zuen bere maila ematea eta ea gaur laugarren kale horretatik zer erakusten dugu. Begira Mikel, hor ego haizea, horre iruditan ikusi dugun bezala infografian, zuzen zamar, ekialdeko ikutu pixka bat, baina zuzen zamar sartzen da une honetan estropada eremuan, eta gero bai, gaur itsasoaren kolpe gogorra jasoko dute. Oraindik aipatu ez duguna, marea ere bai, ura gora dator. Gora, aurrekoan bera, oraingo honetan gora. Bota izango da, ordu biak pasate izango da, itxas gora. Eta amarria. Hori da. Erdin mailako koefizientea, baina olatuek bultza egiten dute, indarra handia dakarte olatuek. Sartzen ari dira ontziak, Ibaika da, hortxe sarrera hortan azken kokatuko dena, eta konsolazio txandako beste hiru traineruak pronto epaileen agindutara zintzo kokatuta. Beno ba. Gogoratu, lehian izango ditugun ontzi hauen artean, Hondarribia markatu zuela denborarik onera, 11:28, baina horiok baino 18 segundu gehiago. Arazori gabe kokatu dira. Hemen Baian itsasoak eskaintzen digun itxura eta puntetatik aurrera duena oso ezberdina dira. Eta han pentsa, haizeen horrazien inguru horretan, une honetan txe, olatuak lehertzen. Bueno, semaforoak keinukari dugu. Gaur surferako dago, eguraldi egoki. Olatu handia edo dela, eta penetan dio. Gorri berdea! Hasi da bigarren jardunaldia, jaun Andreo. 13. bandera dago jokoan emakumeentzat. Momentuz inolako arazori gabe. Nerea Perez entzun dugu, 52 paladan Hondarribia. Eta gora berearik gabe bete dira 20 segunduak. Badakizue hor, arazo teknikoren bat, edo osasun gora beraren bat antzeman ezkero gelditu aldela. 3 segunduko zigorrarekin, nola baita esateko, baina gelditu alda. Ez da zorionez ezer gertatu. Hondarribia eta Ibaika aurretik, Zumaia eta San Juan segundu bat gehiagorekin atzetik. Ea ba. 40 paladatik gora oraindik, lau ontziak, eta gaurko giroarekin, esan dugu ondoko itsasoarekin, akuarienaren kontra eta hor errepunpa handia izaten da. Ea zer erabakitzen duen lehenbiziko kaletik Hondarribia. Bitxikeria da, Hondarribiarentzat gaur lehen kalea, bai emakume eta gizonen mailan ere bai. Gaur kontu bat daukat argi, Mikel, aukeran jarrita, kaleak, erdikoak nabarmen, eta zalantza egingo nuke lehenbizikoa edo laugarrengoa. Zalantza egingo nuke. Batetik ondoko itsasoa ikusita laugarrengoak ematen du, Haizea ere gora egingo balu. Erraminta gostaria da. Adibidez, irtera garaian 5 kilometroko abiadura zuen, eta orain bertan 11-12ko indarra du. Hor aldatzen da, ez da ikaragarria 11-12 kilometro orduko, baina ufada horiek ze momentutan datozen eta hor dago aldaketa. Eta ego haizea bai, baina beti ere ekialdeko puntuarekin, ekialdeko ikutuarekin. Itxasoari buruz esan dugu, metro bat, metro terdi. Horrek ez du esan nahi olatu dena metro terdikoak izango direnik. Gure buiak orain markatzen diguna da 1,4. Eta periodoa 10 terdi 11. Eta aurkezpenean ere esan dugu, gaurko olatuak, nola baita esateko, ez dira hartzen lantzagiroa denean bezala. Olatua etortzen da, traineruak azpitik bultza egiten ditu hori bai. Bultza izo handia ematen traineruari. Tira ora! Hondarribia errenta hartuta, 2 segundu, Ibaikari, 3 Zumaia eta San Juani. Horko zuritasun horiek, goiti ikusi ditugunak, hori ondoko itsasoaren eragina izaten da. Katza da, azkenean, itsasoa mugitu egiten da, katza pilatu egiten da, eta hortik hori izta kutsadura hori da, ondoko itsasoak eragiten duen, zuritasunak kresala. Guazen, berdeekin! San Juan sufritzen ari da, 4 segunduko galera orain. Eta Hondarribia serio, bere estropada egiten, test garrantzitsu bat egiten, hauen erronka betikoa da, eskontzolazio txanda irabazi, eta gero albaldima da zelkapenean, posturen bat gora. Eta hauentzat helburua Tolosaldearen denbora ere hobetzea, noski, urrengo asteari begira, playoffari begira. Eta zelebrakeriari gabe, Nerea Perez, lehenbiziko kalearen baborreko alderdia bilatu du, kaleari eutxiz, ura gora dator, badiara korrontea batez ere erditik sartzen da, eta orain korronteari dagokionez
segurazko lehenbiziko kaletik gutxiago izango. Ibaikak eusten dio hor, 2 segundu, 3 segundu, Zumaia ere bai, hortxe da, Ibaika eta Zumaia oso parean ditugu, San Juan bakarrik geratu da pixka bat atzean. Eta hau da, udan, ete ligak eskaini diguna, ez da, Tolosaldearen nagusitasuna, eta gero Ibaika 2. Zumaiarekin lehian, eta San Juan 6. izan da, liga maila. Egin Ugarte patroia hor, lanekin trenerio eramateko. Hogeita amasei paladan Ibaika kanporantz. Horra. Uera justu pasaz hori bai. Aurrean palkari gabe, tapakiri gabe, eta bakarren bate pentsalezake. Nola ba, olako itxasoarekin. Bueno, gaur ez dago, gaur saltoka eta zanbuluka ez ditu ikusiko pasaden astean bezala. Beste itxaso bada. Zumaia ere sufritzen, 5 segundura joan da tartea. Hor kanpokaldean olatu horien eragina nabarmena izango da. Bueno, orain dagoeneko hasiak izango dira, 4 patroiak, traineruak kokatzen balizarako. 1 metro. Begira hor, bandera, kanpoko bandera horietan fijatu behar dugu. Nondi jotzen du haizeak, hegoaldetik. Begira, ze informazioa. Borobila denean azkar zabaltzen da, taldekin den artea. Jokalaria preste. Bueno, Ziaboga. Estigezala. Bakarra, emakumeen lehian oso gozo garrantzitsua beti. 5 eta 18. Zumaia ene. Joan eginda Zumaia. Asko. Bai, asko. Ja trenirua bete-betea pasada. Pasa eta nola gainera. 5 eta 18, Hondarribiaren denbora. Ibaikak 5 eta 21, Zumaiak 5 eta 24, baina galera handiagoa gainera gero. Irteeran, eta San Juanek 5 eta 25. Hor dezenteko aizia dabil, Hor 5. kalean dagoen kano bat ikusi dugu, Orioko banderarekin, ara, begira, Mikel, ondoko itxaso nola sartzen den. Hori da. Horixe da, itxaso aldia, serie aldia, Horiek sartzen dira, begira, 3-4 nola ikusten diren, argi eta garbi. Eta olatu honek berriro esango du. Eta diferentzia gora, orantxe. Olatu hau ez da hartzen, Olatu honek bultza egiten du. Ontzia zuzen eramatea, ondo kontrolpean eramatea, hor dago gakoa. Ibaika 3. Estropada oso fizikoa antzematen du. Batetik, haizearen kontra, orain barruak korrontearen alde, begira olatu hori, begira. Eta iruditzen zait, 4. kalean, asko zere gehiago markatzen duela olatu. Ipar mendebaldetik sartzen ari da. Ea ba. Hondarribiak eusten dio, Ibaikari 4, Zumaiari 8, San Juani 10. Begira ontxe bertan, Uartearen pare horretan. Zer lantzak. Eta Hondarribia poliki estropaderemoaren erdikaldera etorrita. 4 segundu. Zumaia ematen du, Ziaboga kaskar horren ostean errekuperatu nahian edo ari dela, Eta San Juan Ziabogan zazpira zen, orain 10. Hondarribiak, bat, 2, 36 paladan, Eta Ibaikak, Ziaboga egin ezkerostik, segundu bakarra galdu du Hondarribiarekiko, Bakarra. Horren iruditzen zait, argi eta garbi, gehiago markatzen duela 4. kalearen inguruan olatuak, Horrein Zumaiari da galtzen. 8, joan da. Hondarribia zer dator, estriborra aldera bezala esango nuke, pixka bat. Bueno, duen errenta kontuan hartuz, eta San Juan urruti dagoela, nabarmena, erdikaldera. San Juan ere badoa, Uarte inguru horretara egokitu da, eta hori Hondarribiarentzat ona da. Perak ere ingo du, seguru, Nerea Perezek hori, eta gero baia barruan, aldun olatuak hobekien aprobetxatzeko norabidea egokitu, aldatu. 4 patroiek dagoeneko pista argi eta garbi bat eman digute. Ara epailea, Ibaika, baborrera bidali du, eta pista da,
denak ondoko itsasoa naiz eta laugarren kaletik lehenbizikora etorri, patroiak lehenbizikotik laugarren gora doaz. Zerbait ikusiko zuten. Diferentzia gola, hori markatzen dielako, zeila diferentzia. Hor, Ibaikako arraunlari batek une batean arraun egitari utzi dio. Hori da, guazen Jule! Hori da, Jule! Barkatu, San Juan arraunlari batek. Hondarribia ondo kokatu da, errenta ederra du. Begira, San Juan Zazpiradoa era indiferentzia, Ibaikaren uberan. Nik uste posizioak oso finkatua ditugula, sartu dira jadanik baian. Nolabait estropada hausteko edo ziaboga hausteko momentu hori ziaboga haustean pasada. Ea orain aurretik kokatuta, Hondarribiak leku hartuta. Teorikoki ez luke arazorik izan behar lehen postu horretan helmugara iristeko. Orain badian, olatua abanikoa bezala zabaldu egingo da. Eta orain larri bili, Hondarribiak lehenbiziko kalera, 0 kalera egiten badu. Ondoko itxaso honekin hori ere ikusten da. Badiarra arte, poparean, zera bat, estrategia bat, eta barruan beste bat, norabide aldaketak. Bederatzira diferentzia. Zumaia 13, San Juan 17, koska nabarmena dago postu batetik urrengo. Orain bai, joaldia. Begira, nun dago erronka, urreko txandako baten bat, pasatzea gero, noski azken zelkapenean. 39 berrogei paladan dagoeneko Hondarribia. Estropada serioa egin dute, asmatu egin dute. Franka egoki joan, ziabogan 3 segundu Ibaikari, orain beste bost poparian. Zumaia bostera zen orain 12ra, San Juan zazpira ziabogan orain 18ra. Batipat psikologikoki, sendotasun handia emango dio gaurko estropada honek Hondarribiari playoffari begira. Asko, gaurko itxasoarekin pentsa baurkari zuzen izango duen esate baterako Ibaikari, 8 segundo otarte ateratzea, horrelako sendagari, horrelako botikarik ez dago Hondarribi tarrentzat. Begira nora datorren, Mikel. Tarteak erabat egon kortu dira. 0 kalera. 0 kalera. Abanikoa bezala zabaltzen delako, badian olatu. Hemen dator Hondarribia. Azken txampan berdeak, hor da ama Guadalupekoa, bai Hondarribia, 11 eta 12. Ibaika bigarren, errenteriarak hor dira. Bai Ibaika, Zumaia orain, bai Zumaia, eta San Juanarrak azken txampan, hor dira batelerak, bai, 19 segunduko atzerapenearekin. Beraz denborak Hondarribiak 11 eta 12, 11 minutu eta 12 segundo, Ibaikak 11 eta 20, Zumaiak 11 eta 23, San Juanek 11 eta 11. Hondarribiaren erreferentzia hor da, beraz, kontuan hartu, aldaketaren bat balego edo, ez dirudi, baina bi egunetako denborak batu eta hortik aterako dela banderaren garailea, erreferentzia hurrengo txandako entzat, horrezko txandako entzat, Hondarribiaren denbora eta pozik dira noski berdeak tarte bat iragarki entzat, eta berehala emakumeen tanda nagusi izango duzu zuzenean Donostiatik. Txandan Hondarribia garaile 11 eta 78 eunen. Bigarren Ibaika 8 segundu eta 42 eunen gehiago 11 eta 20. Hirugarren Zumaia 12ra, laugarren San Juan 19ra. Berehala ohorezko txanda lehen kaletik Donostiara, bigarrenetik Tolosaldea, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Donostia Arraun Lagunak, orain Sara Gandara protagonistekin. Ane dia daukat hemen, aldamenean, ane zoriona. Eskerrik asko. Estropada oso txukuna indo zuen lehendabiziko kale horretatik. Kale txukuna zan? Egia esan, zegoen nahiko zikina binon, ez zegoen diferentzia asko. Hasi eta bukatu arte estropadaren buruan jarrita, ez dakit nola egiten den arraunian, abantaila hori daukazula jakinda. Zikia eta salida nahiko txukuna egin dugu, hasi que gutxi gora bera lehenengo postua hartu dugu, binon, genekigun Ibaika fuerte ongo zala eta Zumaia baita atzetikan aurretikan, eta genekagun pixkat beldurroi hartuko ginen, ez dakit. Binon, jakin dugu hori ematen, eta
eta ondo, azkenean. Hane, aipatu dituzu, Ibaika eta Zumaia, injustu ere playoffeko aurkariak. Aurretik gaur, ze balantzea, egitea oso? Ba, nahiko ona, egia esan, gaur esan dutena, ba, estropada txukunatea da. Mino, makigu baita Tolosaldea gogor da bilela eta egon barra dugu prest, pixkat. Gozatu, jazta, bukatu da urtengo kontxa zeuentzat. Eskerrik asko. Zuri, eskerrik asko. Gozatu gaur, eta bihar bertan playoffa prestatzera ibon. Claro, ez dago besterik, gainera aste oso mugitua eta tentsio handikoa izango dute, Hondarribiako honeskek. Iruditan ikusten dugun traineruak izan duen bezalaxe, gaur bukatuko den aste hau. Bueno, lehen kaletik Donostiarra izango dugu, eta Donostiarrari dagokionez, apustu garbia eta aldaketa bakarra ibon. Bat eta bakarra, laugarren tosta baborrean gaur lanerako, itxaso, uzkudun. Lehorrean geratu da, haizea, zaez, gainerako, amairuak, pasaden astean jarduntzien berdinak, eta iruditan, gaur historia egin dezaken talde bat. Duela 70 urte, irabazi zuen Donostiako Arraun elkarte batek esperantza taldeak bandera bat, ikaragarria litzateke errelegoa etortzea. Hemen Tolosarrak, Zorozabal patroilanetan, eta beti gora doan kuadrilla zalantzarik gabe. Eta nola baitere, begira, Patxi Frantzesek gaurko estropada honi eman dion, garrantziaz jabetzeko aldaketarik ez. Pasaden astean ikuste dut, estropada oso ona egin zutela, ez zuten asmatu, behar bada norabideekin, barrurantz, baina aldaketarik ez Tolosako kuadrilan. Hirugarren kaletik hori jo, hemen ari gara eskifaia ikusten, aldaketak bi baina, aldaketa horiek ekarri dituzten mugimendu batzuk ibon. Hori da, esate baterako. Baborrean, Maialen Aizpuruz hartu da espaldan, Oian Iraola 5. gora, Ola Atzagirre Gabiria 3. gora. Eta Maia Galdoz Lehorrean da. Eta Estriborrean Nerea Badiola sartu da, Itxaso Azkonobita 3. tostara, eta Izaro Etxaniz Lehorrean gaur. Eta iruditan ikusten dugu, Donostia Arraun Lagunak aldaketarik ez. Aldaketarik gabe, Lugainen eontzi berriarekin, Astudillo patroilanetan. Argi ba, Pasaden astean brankaz Donostiarrak orentxe. Hasi da Jaun Andreok Horezko txanda. Donostiako 13. bandera jokoan. Orio, 2 segundu eta 22 euneneko errentaren jabe. Ea estrategia hoien olakoa diren. Donostiarrak branka aurreti zartu. Donostiarra Lagunak Tolosaldea eta Orio segundu batera. Baina minutu erdira ere ez gara heldu oraindik. Baina ongi irten da, oso bizi. 42 paladan. Ea Tolosak. Hemen hori jotarra. Gogoratu joan zen urtean dena irabazi zutela. Aurten liga eta noski kontxa errepikatzea da hien helburua. Bi favoritoak kokatu dira segundu batean, tarte txikia da eta aurretik Donostiarra. Orio 41 paladan. Tolosa oso luzo ibezala Arraunean. 29 paladan. Tolosaldea. Orio guera pasaz. Pasaren astean, une honetan txepuzkatu zuen, Donostiarrak, Ea gaur. Orio luze ikusten da. Segundu bat, hor dago geldi, GPS-a markatzen digun tartea. Eta demoraldian zehar beste askotan bezala Donostia Arraun Lagunak branka sufritzen. Oso bizi, Donostia Arraun Lagunak oraindik ere 39 palada. Beno, Badiako leungune hau, laizter amaituko zaie, zikina badu, Akuarium parean Donostiarrak ikusi ditugu zuritasunak oitik, eta Oriok 3. kale horretan iruditzen zait, beno, garbixiago izan dezakeela. Korronte gehiago ere bai kontra, Hori bai. Maria gora dator. Begira, olatu aldiak. Ordubiak eta 9 minututan izango da. Itxaso. Gaur, itxas bailaran, olatu bailaran, gaur izango dituzte galantak. Zuloak galantak izango dituzte. Asko hori da galtzen Donostia Arraun Lagunak, Asko. Begira Donostiarra, pixka bat, baborrera jo du. Normala lehen Hondarribiak egin duen bezalaxe. Akuariumeko errepunpa horri ies egiteko. Mugaraino joan da. Eta segundutxo bat mantentzen ari da, eta hori haientzat ona da. Momentu hori kaskar xamarra dutelako ibon. Hau trantsizio une izaten da, Leunetik dagoeneko olatuak hasiko dira, eta orain funtsezkoa da, erritmoari eutxi bai, baina arraunketa asentatzea. Begira datua, aurreko txandako garailea Hondarribia, orain horrezko txandan ari dire, baina bi ontzi bizkorrago ibili da puntu honetan, Tolosaldea eta Donostia Arraun Lagunak baino bizkorrago.
Tolosaldea parekatuta segundu bat gehiago, eta Donostia Arraun Lagunak Hondarribia baino 3 gehiago. Eta Hondarribiaren alde, esan behar da, Donostiarrarekin 3-4 segunduko galerarekin ari dela. Donostiarra 39 palada eskasean, Orio 37 pasatxoan. Bueno, orain beste estropa bat orain hasiko da, 5 metro oso luze eta Orio jadanik Donostiarraren parean kokatu da. Hau, une hona izan daiteke horientzat. Pasaden astean ere, hemen kanpoko aldean hasi zen, denbora errekuperatzen. Estropada oso ezberdina, baldintza oso ezberdina dituzte orain. Tolosaldea Laura, Tolosaldearentzat beti gora datorren kuadrilla batentzat konsolidatutako Donostia Arraun Lagunaken aurretik ibiltzea, garaipen bat bezala da gaur. Arrakasta hori. Begira, horrentzat une oso gozoa. Segundutxo bat, branka aurretik, garbi ikusten da iruditan. Donostiarrak pasaden astean, eurak esana da Ziabogaren ondorengo minutu terdian utxe egin zuten. Hori landu du batez ere aste honetan, Donostiarra. Horrentzat une oso gozoa dau. 2 segundo atzetik aurrera dator Orillo. 2 gehi Altxorra, 2 eta 22. Natalia Tubio, Galizia Arabera. Goazen hor, Donostiaren otzira. Ahora, salta. Equipo, vamos 2 atrás, 2 atrás. En 2. Ezurri gabe, egi hutsa. Bai. Orain 3 joan da diferentzia. Sáltale. Neru bat. Bueno, dagoeneko Ziabogarako kokatzen, minutu azpitik Ziaboga. 30 paladan, Ziabogan dira. Donostiarra asko ari da sufritzen lehen luze honetan. Eta Orio joango litzateke orain ere. Asko. Kanpo kalde horretan, Orio askoz ez ere hobeto moldatzen ari da. Eta arraunketa sentatuago ikusten da. 37 pala pasatxoan Orio une gozoa du, Opareko jardunari begira, gainera asko lagunduko du egoera honek, Oriotarrentzat, hau oso albiste ona da. 1 metro orain dikan. Begira bukaera hori. 1 metro, hor dira baliza. Joan egin da Orillo, Bai. Tolosaldea eta Arraunatzetik 9 segundura bia. Ea Ziaboga, pasaden astean, une honetan txasi zen, estropada aldatzen. Biki Piñeiro, Biki Piñeiro. Oso fidagarria da. Ea, sartu. segurutik, hori jo. Ona hitzek eri gabekoa ez da pasa, Iratilarrainagak. Oso ez du. Hauek ere bai. Bai, pasaden aste baino bea. Askoz ere egokiago. Eta azkarragoa ere iruditu zait. Horena baino azkarragoa iruditu zait. Ze burruka atzean, Horrein GPS-a, Bueno, lan erditan Oriok Donostiarrari 4 eta 69. Borobilduta 5 eta 10 Oriok, Donostiarrak 5 eta 15, Tolosaldeak 5 eta 16, gero Hondarribia legoke lehen txandako garaina 5 eta 18koarekin, eta Donostia Arraun Lagunakek 5 eta 19. Orain, diferentzia 6 doa. Oriok Donostiarrari 2 traineru, eta lehendikan ia beste bat 2 eta 22. Joan zen igandeko errentare hortxe dute. Eta dagoeneko nekea pilatzen eta buruak lanean hasi dira, Burua lanean Matipat Donostiarrek izango dute, Ibon. Eta niri orain etortzeko iruditzen zait, Orioren kaleak margen gehiago eskaintzen dio, Mugitzeko, hor uarte parean berriro esango dut, horre texente aldia etortzen denean, asko markatzen du. Eta behar izan ezkero gainera, kale aldaketa egiteko eta ez dauka hor arazorik ez. Inolako arazorik. 6 segundo. Gortuta dago tartea. Ziabogania 5 ziren, orain bat gehiago, Orioren alde. Begira Orioren norabidea. Bai, eta guztiena, eta dagoeneko 2 txanda, goizeko 2. txanda, eta patroi guztiek joera berdina hartu dute. Naiz eta olatu Ipar Mendebaldetik sartu, hor zerbait bada, traineruak aruntz bidaltzen dituena. Zango da, Maria igotzen, hor zerbait antzeman dute, eta begira Orio. Airean dator, 7. segundoa, konfiantza izugarriarekin. Eta arraunketan bate presarik ez. Hori baino seinale hoberik ez da. Hori baino seinale hoberik ez denez. Ongi bukatu ikusten baitzen traineru. Momentuko 8 gehi aurreko azteko 2, 9 da diferentzia Orioren alde. Ritmoa 10 eskatu du. Berala Uarte parean, Santa Clara parean izango dira. Behin horra helduta, naiz eta Donostiarrak aurrekoan Baia barruan oso jardun ederra azaldu zuen, oso zaila izango litzateke horrelako tarteari buelta ematea. 36 paladan zuluan Orio,
orain gehiago 37 paladan, orain iruditzen zait, Nadet bete-betean ari dela asmatzen norabidearekin. Eta atzetik beste burruka bat, Tolosaldea eta Donostia Arraun Lagunaken artean, eta Tolosaldeak segundu bat bi Donostia Arraun Lagunaki. Hor ikusi dugu, kinu oso polita, Maialen Arrazola, lepoa giratu, eta Orio bilatu ezinik, estriborrera begiratuta. Diferentzia igotzen ari da, bederatzi, 10, gehibi beti, gehibi. Beno, Oriok egina ez baita bukatu, baina ezin hobeto bideratu dauka. Istripure maldarko luke. 80 metro falta ditu, Baia barruan duen errentarekin, gaur eta lehengoarekin, ezan daiteke kertenetik ondo helduta dutela jadanik Donostiako 13. bandera, joan zen urtean, garaipen ederra, eta orain horren birkonfirmazioaren bila doa Zoriotarra. Hau da arraunketa, begira. Bizkarra sartu, bizkarra bota irian pasata, ondo bukatu. Bai, eta Donostiarraren beste koska zera da. Atzera begira, hurbilago daudela, aurrekoak baino, atzetik datozenak. Bai, Tolosaldea eta baita Donostia Arraun Lagunak. Tolosaldea 3. ibili da, orain Donostia Arraun Lagunak ematen du, poparian duen abilezi horrekin edo 3. postuaren bila joan daitekela, ez brontzearen bila igo. Hala ematen du, niri orain 4. kale hori gustatzen zait, bueltatzeko, baina Mikel, bandera erabaki da, Bai. Bandera erabaki da. Errespeto osoarekin izan da, 11 segundo gehibi, 4-3. Hor barruan jadanik eta psikologikoki kuarrila horrek orain ez du patxalaldirik izango, hor ez dago nekerik. Hor irabazteko gogoa eta gozea bakarri dago, Ibon. 12 segundo, erne, Panak hasi da, Mikel, panak animatuz. Guazen ontzira! Entonces acabamos. ¡Acabare! ¡Hinchazo! Uera pasaz oraindik, Erakustaldia ematen ari da hori jo, erakustaldia handi bat ematen. Bai. Eta Donostiarra nahiko lanekin orain, bigarren postua hor babesteko, atzetik hazi egin dira aurkariak, bai Donostia Arraun Lagunak eta Tolosaldea. Psikologiko ere, esan beharrik ez dago, ze burruka dagoen Donostiako bi kuarrelen artean uretatik kanpo, beste gauza bada, baina uretan, horre Donostiaren indartsuena zein. Triste, bandera irabaztera etorri eta irabazi ezina eta hause da kirola. Eta diferentzia haunditzen, modu progresiboan. Patroiak entzun, patroiena hauts tonuari. Uri agata, bai horixe, hor da hori jo! ¡Ay, me cago en Dios! Barrutik ateatzen zaio. Rekorran bila esan du orain. Rekorran bila esan du orain. 35, 85 eta 72, 2012, Zumaiak, bigarren jardunaldian markatutakoa. Hau bete hor zutzen haute. Ez lehendik erakutsi ez zutelako. Haze arraunketa atera dut. Arkarik ez, baina estropada handia bai. Hor da hori jo. Hori. Bai hori jo. 10 eta 59. Donostiarra bigarren. Hor da Donostiarra. Zeburruka 3. posturako. Bai Donostiarra. Arraun. Bai Tolosaldea. Hemen hori jotarrak. Behin-behineko denbora, Gamar, 59 eta 27, Orio nagusi, bigarren Donostiarra 11-0 bat, Donostia Arraun Lagunak 3. 11-0-3, Tolosaldeak 11-0-4, 5. Hondarribia litzateke 11-0, barkatu, Hondarribiaren denbora, Ibaika gero, Zumaia 7. 8. San Juan, 12 segundu, eta lehendikan beste bi luze, 14 terdi, azken diferentzia Orio eta Donostiarraren artean, estropada handia, erakustaldi, latza Ibon Gaztañazpi, Oriotko emakumeena. Bizpairu aldiz, esan dut, emakumeak Arraunen ari ziren bitartean, haze arraunketa atera duen gaurre, Nadet Agirrek gidatzen duen taldeak, eta iruditzen zait, urteko estropadarik, onena ez bada, onentxuna nabarmen egin dutela, eta begira, urteain gogorraren ostean, oraintxe, emozio eta guzti hori, dena alertzen ari da oraintxe, Orioko traineru horretan. Hauxe da irudia, gara. Hor baten bat atzeko txopan ere bai, negar malkotan. Bueno, hemen dugu, Irifarretxu, emozionatuta izango da baita ere, Xabier Zukia, egun hon eta zoriona. Egun hon eta eskerrik asko, bai, unkigarria izan da, eta danak oso gustora, bai. Garaipen borobila, hasi eta buka, brankaz eta poparian hori handi bat ikusi dugu.
Bai, polita izan da, egia da, lehengo igandeko estropan Donostiarrak emozioa eman diola, ez? Eta esate genuen hori hona ala lehiantzat eta arraunantzat. Eta aste hau oso espektante ongea, ez? Danok, aber ze gertatukoan hori oso polita eta oso ona izan da, eta emozionantea izan da. Eta gaur, guk hola izan da nahi jo, irabazi dugu egia esan estropa hon bat egin da, eta oso gustora bai. Bueno, errenta bazen dute, baina keska puntu bat ere bai, dudari gabe ez da, ikusirik aurrekoan zer gertatu zen, baina gaur emakumeak hasieratik oso mentalizatuta, konfiantzarekin, eta aurkaria baino lehenago iristea hor akuarium ingurura, gero nola joan diren, erabaki, brankaz erabaki dute, hor joan da gaurko burruka, ez? Bai, hori da, lehenko azten zeago garte, hor ibili ginen, ez? Segulako borrokakin, gaur, gai izan da hori jo Donostiarran salida fuerte horrei eusteko, burua, ez? Burua erabilitako estropa bat, eta oso ondo, konzentrazioa handiz, eta oso ondo planteatutako estropa, eta oso gustora gaude, noski, oso gustora bandera gatik, dudei gabe, honea irabaztea etortzea, edo alegintzea bintzat, baina gustora gaude, gure helburua ez talako beti banderak irabaztea bakarrik, helburua da bain esketan eta mutilletan horre gotia, eta lortu dugu gure zaleak telebista pizten duen makoitzen zuek ikusteko telebista pizten duen makoitzen esperantza di ez, ilusio eukitzia, pozori ilusio transmititzea eta oso guztua. Oso no, eskerrik asko, eta biba zuek! Eskerrik asko. Hortxe da, Xabier Zukia, goazen uretara, aurrera txamponaren beste aurpegiarekin. Hori da, Maialen Arrazola daukat hemen, eta gustatuko litzaiak ez da, bere hitzak entzutea. Barruan egon zara Maialen, jardunaldia ze horretik itxaropen puntu horrekin, nola zaude orain? Pixka triste, ez? Uste dut ez dugula urte osoan zorterik izan kalearekin eta gaur islada hori dago, ez? Lehenengo kale hau oso txarra zan. Nik uste dut kriston estropada egin dugula, ez dugula inoiz estropada galdutzat hartu. Eta nik ezakit ze pasatuko zenez, kondizio igualetan, baina ez dugu zorterik izan aurten kaleekin. Beti tokatu izan zaigu kalerik txarrena eta gaur ere hala izan da eta kriston pena dakaz nik uste dut aukera izango genula bandera disputatzeko. Egia esan, suposatzen dut aste honetan eta gainera aurreko jardunaldian egindako akats hori ziabogan, lantzen ibilizaretela, itxaropena zan falta, baina noiz ikusi oso uretan Maialen honek ies egiten zuela. Ez, nik uste dut azkenengo paladar arte ni bentsat ez nez konstiente izan nun zeuden, badakit ez nitula entzuten, ni baborren egon arraunean eta ikusten nun ere bai Tolosa aur gertu genekala, ezigula uzten ere beste kaletara sartzen eta egin behar izan dugu arrauna, hori inork ez nahi ez duen kale horretatik. Eta ez dugu aukerarik izan disputatzeko eta pena hori dakat eta batez ere ekipoaren gatik nik uste dut urtea oso gogorra izan dela eta nik uste dut kapazitatea begenekala bandera irabazteko. Bota mezu bat, arraunlari, zale guztiei. Egia esan, aste hau ikaragarria izan da, nik ez nuen uste Donosti bezalako hiri handi batek hainbeste apoiatuko gintuztenik. Gaur txarlan esan diedan bezala ekipokoei ez genuen 20 arraun egiten, 21 batek egiten genuen arrauna, eta hori afizio guztia gurekin barruan genekan, eta nik esan nahi diot afizioari ez dugula utziko inoiz burrukatzen, eta saiatuko gerala beste urte baten bandera lortzen. Eskerrik asko Maialen, momentu honetan gure ontzira igotzagatik eta hitz hauek esateagatik. Mila esker. Vale, eskerrik asko. Maialen Arrazolaren adierazpenak, barrutik sentimentuz betetako hitzak, kalearen nolabait zama hori haundigia izan dela azpimarratu digu, ea zer ikusi duen bere ordezkaria lehorretik. Ana Josfrein, egunon? Egunon. Joan egin da hori jo, eta errenta azkar lortu du bunduetan, ezinezkoa izan da gaur, ez brankaz eta ez da poparian ere ez, Ana? Bai, horrela ikusi da, ez? Puntaz haino, aurretik jungea, baina gero ja hor momentu batean, etzeon bat ere garbi ura, eta, hori jotarrak aurre hartu digute, eta gero mantendu dute, eta hunditu egin dute hartutako errenta hori.
Bueno, ilusia handia, Donostiari bandera bat emateko horri bilizarete burrukan, demoraldi ederra egin duzu, Euskadiko txapelketare ekarri duzu, Donostiara, pausuz pausu goruntze jarraitu beharra dago lanean, ez? Noski baietz, hombre, gaur irabaztea izango litzateke oso pozgarria guztientzako, aurten 70 urte egiten direla esperantzak bere, Donostiak bandera irabazizuelako, baina, bueno, azkenean nolabait esateko talde berria gera, aurten, temporada izan da, modukoa izan da, kostatu da talde hori egitea, eta baino hala eta guztiz ere, nik uste Donostiarrak, esperantzaz eta asteburu hontan, hor jende asko esaten ziren, abera aurten, lehenik eta bain zorionak oriotarrei, porque, behaiek ere, eta neska guztiei, temporada izugarria egin dute denek, eta horregatik, temporada izan dakoa, ez? Azkenean estropada guztietan, batek irabazi, besteak beti zion lehia. Oso ondo, eskerrik asko, eta segi lanean, animo. Bale, mina esker. Bueno, Ibon Gaztañazpi, Oriotarren garaipena, hortxe dago, horrela irabazi behar du txapeldun batek, ahal izan ezkero, lehen igandeko errenta gero, birkonfirmatuz eta sendotuz gaur bezala, ez? Hortengo kontxan, pasaden urtean liga eta kontxa irabazi duen talde batek, nik uste dena erakutsi daukala, baina gauza asko erakutsi du. Batetik, pasaden igandean, lehenbiziko luzean 4 segundo atzetirik ere joan zen, eta bere arraunketa horri eutsi egin zion. Gero, aprobetxatu eta baliatu egin zuen Donostiarraren hankasartze hori. Aste osoan ere, tentsio horri iruditzen zait oso ongi, eutsi diola, eta begira, arraunketa zoragarria atera dute, segundo bat atzetik ere ibili dira, eta gero esango nuke, Maialenek esan dugu, lehenbiziko kalea etzaiola bat ere gustatu, beraiek dira protagonistak, eta beraiek baino beto inork ez digu esango, eta alde horretatik gainera ez da aitzekeri jarri zalea, horixe, baina iruditu zait, Donostiarraren kalea alde bateta utzita, horiok ikeragarrizko estropada egin duela. Oso estropada ona, hasi eta buka, momenturik apalenean, segundutxo bat atzetik joan dira, eta gero sinistu egin dute, konfiantzaz joan dira, eta erakustaldi latza eman dute, Xanti Zabaletak prestatutako emakume. Eta begira nola doazen banderaren bila, abesten! Benito Lertxundi komposatu zuen, mirotzen himnoa. Hemen da zelkapena. 10 eta 59 gaurko honetan, marka girorik etzegoen, Ibon. Marka momentu batean hola berotuta bai, baina gaur marka girorik etzegoen. Piztuta zetorren, badian, normala den bezala nade eta Agirre. Amorrazioaren amorrazioz, banak animatuz, usadio zaharrari eutxiz, eta hori izaten da askotan horrena, banaka. Donostiarra 11 hirugarren Arraun Lagunak eta 4. Tolosaldea. Eta 2 egunetako denbora batuta, hortxe da Oriok 14 segundu orotara Donostiarrari, Arraun Lagunak 27, Tolosaldea 32, gero Hondarribia Ibaika Zumaia eta San Juan, aurrera Xabirandu Ezakai aldeti. Hemen kaira pixkanaka untziak iristen ari dira, Ibaika iritsi da orain San Juan iristen ari da, eta Ibaikako patroiarekin Inge Ugarterekin hitz egingo dugu, bi galdera labur, Inge, estropada ikusi dugu, Hondarribia zuen txandan nagusi, ez dakit ondoriak atera berdien batez ere zuen helburua hemendik aurrera playoffa izango dalako. Nik uste hurrengo asteari begira ondo etorritzegula Hondarribia bezalako ekipo bat ondoan eukitza, baina hurrengo astean ikusiko dugu ze gertatzen den, eta ondorioak ateratzeko denbora beharko dugu. Entzuten ari gara hemen Orioko neskak ospatzen bandera bila, ala ere, zuek irabazi gabe ere ikusi ditugu hemen irudi ederrak, ez? Kontxa bukatzea, parte hartzea, bada garrantzitsua eta hemen besarkadak eta denetarik ikusi dugu. Nik uste naiz eta egoerak ez zuen laguntzen ospatzen edo beti ospatu beharra dagoela, azkenean kontxako estropa batean sartzea beti dalako zoriongarria denontzako, ospatzeko zerbait dela. Bukatu da, Inge, bihartik aurrera lanera, topera. Ekipo gehiene bukatzute gaur, baina guri zorionez beste aste bete gelitzea eta ikusiko duze gertatzen da hurrengo astean. Eskerrik asko. Zurei. Arki dago bai, playoff hori ere bete-betea, bero-beroa izango dela. Aurten, COVID-19 eraginez, portua, itxita kaialdea dana, beste baldintza batzuk baita ere bandera ematerakoan ere, bandera horre Baia kanpokaldean, hortxe ari dira Oriotarrak saria jasotzen, eta kuadrilla osoa ez doa gora.
momentu polita da hori, baina patroia bakarrik alkate jaunaren eskutik, Goia jaunaren eskutik, hartu bandera eta argazkia eta astindu jarraian. Zei rifarren nadetek, Nadet Agirrerentzat, Oriok, bigarrena jarraian. Garai batean bezala, badia kanpoan emango dute bandera, niri hori gustatzen zait, baina estropalariak igo ezin. Patroiak protagonismo osoa. Ea ba, zenolako posa duten Orioko emakume hauek. Antzia. Ordoa. Antzian, bandera kartel luzea, Eske ikeinu neskak zutitu eta hor da bandera, hor da eskaitza, hor da posa! Donostiako 13. bandera, Kontxako estropadetan nagusitasuna erakutsi eta gero, Orioko emakumeentzat. 2019an bezalaxe, bigarren urtez jarraian, hor da Orio. Joan zen urtean 21 eta 28ko kronoarekin, aurten 21 eta 59, horrek adirazten du orotara aurten izandako zailtasun maila, Ibon. Bai, zalantzari gabe, denborak eta azterketa hori garbi ikusten da. Hor, malkoak ikusi ditut batetik, eta bestea baldakizu zerrain nahi fijatzen, Mikel. Bandera bilaritzen gara, haizeak ze joera duen ikusteko, eta oraindik ere, egotik jotzen duela oraindik. Aukera dena baliatu behar dira hemen. Bueno, estadistika norberak eraman behar du arraun mundu hontan, eta gaurkoa, 7. da Biki Pineirorentzat. Ara. 7. Bigarren izango Ogatzagirre da. Gabiriarentzat 3. Eta bestentzat joan zen urtean gehienak hortxe ziren eta 2. Baina Olatzagirre Gabiriak 2013an Zumaiarekin irabazi zuen, eta Biki Pineiro bai, rankinean 9. dago Andrea Ubina, eta beste galiziar bat Biki Pineiro, gaurkoarekin 7. 2010 Galiziarekin, 11 eta 12 Rias Baixatzeko partedi bezala, bera orduan Meirako arraularia zen, 2017 eta 2018an San Juanekin, 19 eta 20an Oriorekin. Pentsa, 13 edizio arraulari jokatuta. ibiltaria. Eta 13 Biki edizio Pineiro. jokatuta. Bai. Argazkiare bai. Beste izen propio bat. Eta hemen dugu palmaresa. San Juan eta Galizia Rias Baixas 5ekin, Oriok 2, Zumaiak 1. Nioel Miguel beste izen propio bat, azpimarragarria zalantzari gabe Xanti Zabaletarena. Dudari gabe. Talde honi azkeneko pausoak ematen gidatu duen entrenatzailea, eta besteak beste, traineru berriaren aldeko apustuarekin mantendu dena. Hausart beti. Talen igandetik bigarren igandera ere, taldea integratzeko, aukerak ematen, eraikitzen. Eta ligan ere, joan zen urtean San Juandarrekin lanean ibilitakoak eta ere, erakarri ditu, jarri ditu goian. Aurrera Saragandara, Orioko txapeldunekin. Bai, Xanti Zabaleta aipatu du Ibon Gazainazpek eta hemen zen agoberarekin, bueno, zoriona. Bai, pozik zoratzen, ez? Katedralean indeu estropa itzela, eta oso gozatuta gaztietxea, bandera lortuta, urtia zaila oso izan da, bai koronavirus dela eta hoiodanak, eta hoiodanak atzea utzita, lormen hau lortzia oso handia da guretzako. Lormen handia eta bigarren ez errezkan, hori ere ez da, erraza ez da. Bai, bueno, tokatu zaigu kuadrilla mantendu dula lehen urtetik honea, eta, bueno, aprobetxatu dugu lan hori inda zeola erretikan, eta, bueno, baliatu dugu gaur hemen demostratzeko arraunen badakigula. 2,22 segundoko errentarekin uretaratu zarete. Bazen errenta, baina ez txoratzeko modukoa. Ez dakit nola igaro dozuen astea, Xanti? Astia oso luzia izan da, ez? Zuk esan duzun bezala, 2 segundo ez da errenta, eta itxasuan ere alek eta gutxio, ez da, olatu dauden bitarten, eta zaretana. Baina, bueno, busua jantzita egon gazte guztian, neska exigentzia ondila mandi joet, igual eren askatuko zian nirekin, baina pentsatzen merezi izan du la pena. Liga, Kontxa, zer esango zenieke, neska hauei? Momentu hau gozatzeko oso gutxitan bizitzea lata. Eskerrik asko eta gozatu, zorionak, Xanti. Zuei. Xanti Zabaleta, goin mailako entrenatzailea eta gainera prestatzaile jatorra, giroa ongi kudeatzen duen hoietarikoa.